Elizia nengo da, Zuekin, Jesu Kristoen ebangelioa San Mateoren liburutik. Jesus txalupan sartu zen eta ikasleek jarraitu zioten. Eta horren on sortzen den ekaitzaldi bat itsasoan, zalastek txalupa sartzen baino. Era berriz, lo zegoen. Ikasleek beraren ganako zuten eta ez donazi esanez. Salba gaitzatzen jauna, galduak era. Jesusek orduan, zeren beldurtzenake ziruzten gutxiko, eta jakuta haizeari eta itxasoari agindu zien, eta bareari baerra dutzen. Eta gizonaiek areturiko dela zioten, nor de gau, haizeak eta itxasoak ere, oheltzen nahi diote. Jaunak, esanak, jauna zuekin. Jesu Kristoen ebangelioa San Marcosen liburutik. Aldiatan Jesusek esan zien, jainkoaren erreinua lurrean hazi egiten duen gizakiaren antzekoa da. Gizakia lo dago gabez eta jaititzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa, eta gizakiak ez daki nola. Bere berez ematen du lurrak uzta, lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igitaia erazten zaio. Helduak bai daude dariak, jaunak esanak. Jauna zuekin. Jesu Kristoen ebangelioa San Lukasen liburutik. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zuetako batek 100 erdi izan eta bat galtzen badu, ez alda, 99ak larrean utzita, galdutakoaren bila joaten aurkitu arte. Eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean, lagunei eta auzokoei deituta esaten die. Poztu zaitezten erekin, arkitu dut, galdu zitzaidan ardia. Hara nik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez duten 99 zintzoengatik baino. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoen ebangelioa San Juanen liburutik. Jesusek esan zien, ni naiz egiazko mahatsondoa, eta nire aita da mahastilaria. Niregan, fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak imatu, fruitu gehiago eman dezan.
zaudete nigan eta ni zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatxondoan ez badago, ez da zuek ere nigan ez bazaudete. Jaunak esana. Egin dezagun otoi, ondasun iturria zeran Jainko jauna, apalki eskatzen dizugu gure lurrak eta lanak emankorrak izan daitezela, eta zure doaiez postuta zure gorespena beti abes dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta Jainko aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren dedikazioa jaintzen historian. Amen. Rab. Betiko bizirako sortu gaituzu Kristoren biztuegan. Emaituzu zure herriari fedean eta itxaropenean irautea. Zalantzari gabe sinistuzat, beteko direla zuk zendanak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Borroka bat izan zen zegoen. Mikelek eta beren geroa borrokara deitu zuten erenzulea. Borrokatu ziren erenzulea, beren geroak, baina ez ziren nagusitu. Eta geroztik ez zentokirik izan haientzat zegoen. Amildu zuten horrela, erenzulea hotia, diablo eta satan deritzan aspaldiko zulea. Mundu osoa linduratzen duena. Amildu zituzten lurrera haren giroak ere arekin batera. Eta hori hori bat entzun nuen zerutik. Horren eta beda salbamena, gure Jainkoaren indarra eta erregetza, eta bere Kristoren armena. Amildoa izan bai da bere zenideen salatzailea. Gure Jainkoaren aurrean gauta egun salatzen zituena. Haiek azpiratu dute geldotzaren odolaz, eta eman duten aitorrenaz. Beren biziez, bai dute izan baiteago, ene jotza baino. Poztu zaitezte beraz, zeruak eta hietan bizitzeratenak jaunak esana. Kristo da Kristo, Aleluia, gure ganamo, Aleluia. Jainkoak baitu gau Kristo piztu, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik
Aldi hartan, Jesusek Natanael beregana etortzen ikusi zuen eta esan zion, hona hemen, egiazko Israeldarra, azpikeriarik gabea. Natanaelek esan zion, nondik ezagutzen duzu? Jesusek erantzun, Felipek zuri dei egin baino lehen, pikupean zeudela, ikusi zindudanik. Natanaelek erantzun, Rabbi, Jainkoaren semea zerazu, Israelgo erregea zerazu. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zindudala esan dizudalako, sinisten aldezu, hori baino handiagorik ikusiko dezu. Eta esan zion gainera, haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzue, eta Jainkoaren ingeruak gora eta bera, gizonaren semearen gainean. Jaunak esana. Aurtengoan berriz ere, eta 21. mendean aurrera goaz, kasik hemengo laurdena ja gainditzeko modun, eta hemen dugu gure San Miguel, Aralarko irudia, herririk herri, bisitan datorkiguna. Eta guretzako, danotzako gauza pozgarria dena. Txikitandik, bihotzean, gure zonalde guztian, daramagun tradizioa, usadioa, gure aurrekoen bizimodua eta ohiturak eta fedea gogora dakarkiguna. San Miguelek eta gurean badu halako lotura berezia Paskoarekin. Kristaunontzako Paskoa da garairik garrantzitsuena urte osoan zehar. Jesusen piztuera ospatzen dugulako. Ospakizun giroan bizitu beharra daukagu garai hau. Esan genezake, kristautasunean penitentzia ere badago eta penitentziak ere badu bere tokia, baino ospakizunak ere bai. Eta Elizak behintzat liturgikoki denbora luzeagoa dedikatzen dio Paskoaldiari, hau da, 50 egun garizumari baino. 40 egunez egoten gera garizuman eta 50 egunez Paskoan. Nola bete adiraziz, kristau fedea ez dela bakarrik penitentzia. Are gehiago, ez dela batez ere penitentzia ere, baizik eta ospakizuna penitentzia baino gehiago dela. Bakoitzak badu bere tokia, bakoitzak badu bere garrantzia, bakoitzak badu bere beharra. Baino ospakizun giroa izan behar da kristauentzako gehiago. Hau da, Jesus piztu da hilen artetik. Eta horrek itxaropena eta poza dakarkigu. Eta beti urtero testu inguru honetan hartzen dugu gure ingeruaren bisita. Paskoaldiko pozak eta gure garaiotako itxaropenak indarra eman behar dugu. Eta aingeruak halako mezua dakarki urtero. Ez dagoela inor, ez dagoela ezer jangoikoarekin konparatu daitekenik. Nor jangoikoa bezala, inorrez jangoikoa bezala. Hoxe da San Miguelen mezu nagusia. Urtero gogorazten diguna. Eta 100 urte darabazki irudi honek. Eta are gehiago San Miguel aingeruak, beti irudiak nola ere halako erreferentzia egiten dio originalari, jatorrizkoari. Guk ez dugu bakarra irudia nola hartzen eta irudian bakarra gelditzen, halako idolo bat balitz bezala. Irudi honek laguntzen digu benetako San Miguelengan, hau da, goien geruarengan gure bihotza jartzen. Eramaten gaitu berarengan pentsatzera guk behar baititugu halako irudiak edo figurak eta hauxe dugu, nik esango duke, San Miguelen irudi originalenetako bat. San Miguel beti ikusten bai dugu, lantza batekin, edo ezpata batekin, edo laban batekin, deabruarekin burrukan. Lehenengo irakurleia hori entzun dugu, Apokalipsiak ala dugu,
burruka handi bat egon zen zeruan. Eta horrela esan agertzen zaigu gehienetan gure San Miguel irudi asko daude. San Miguel garrantzia handia dauke eta non nahi edozein kontinentetan, edozein elizetan harki dezakegu San Miguelen irudiren bat. Baina haralakoaren modukorik nik behintzat ez dut ikusi. Piskat ibili naiz mundun eta sekulan ez zait tokatu inon ere olako irudi bat ikustea. Oso berezia da, oso originala da. Eta horrek ere halako balorea ematen dio gure irudiari. Honek ez du inongo armarik. Berak erakusten digun gauza bakarra buru gainean gurutzea da. Erakusten digu gurutzeak duen garrantzia. Gurutzean Jesusek gu salbatzeko bizia eman zuelako. Erromatarrentzako, erromatarren garaian, gurutzea zen tortura instrumentu bat. Bertan, imperioaren etxaiak, edo imperioak gaizkide bezala konsideratzen zituenak zigortzeko instrumentu bat. Bertan, eriotzera kondenatzen zituzten. Guretzako, sila elektriko bat izango litzatekena zan erromatar batentzako gurutze bat ikustea. Jesusek bertan bere bizia emanez, halako aldaketa, halako transformazioa burutu zuen. Eta gaur egun gurutzeak adierazten du batez ere maitasuna. Jainkoak maite gaituela. Jainkoak eskatzen digula guk ere elkar maita dezagula berak maite izan gaituen bezala. Hoxe da, gurutzeak esan nahi duena, eta jainkoak bertan salbatu gaituela. Horrek halako garrantzia handia dauke, eta San Miguelek erakusten digu gurutzea. Zuen itxaropena, zuen esperantza ez jarri. Ez lantzatan, ez ezpatatan, ez da eskopetak, edo metralletak, edo gaur egungo misilak, edo jaimarrak olako gauzek, mundu hontarako akaso balioko dute, baina San Miguelek gogorazten digu askozaz ere boteretsuagoa eta askozaz ere mesedegarriagoa dela gurutzea. Elkar maitatzea, jangoikoa lehenengo tokian jartzea, justizia bilatzea, askozaz ere mesedegarriagoa da gizakiarentzako eta baita gizarte osoarentzako. San Miguelek gogorazten digu gure testuinguru honetan bizi ditugu eta honekin bukatuko dut, halako garai ezberdinak. Aldaketa asko egoten dira munduan, gora berak, boladak, modak, denetako garaiak egoten dira gurea, behintzat gu Europa Okzidentalean bizi gara, eta gaur egun nahiko garainik esango nuke teknologiko eta materialista daukagula. Gaur garaian dana presaka bezala, mila gauz okitzen ditugu, agendak bete-beteak, denbora gutxi, betarik apenas ez pentsatzeko, eta ematen du jangoikoarentzako tokirik ez dagoela apenas. Eta beharko espagino bezala. Ematen du gaur egun, kalefazioa edo argindarra edo interneta daukagulako ja jangoikoaren premiarik izango espagino bezala. San Miguelek gogorazten digu ez dela horrela. Jainkoa ezinbestekoa degula. Mugatua geralako. Berak egina geralako. Eta gainera, berak maite gaituelako. Hoxe da, guk garbi eukitzea nahi duguna eskatzen digua da, San Miguelei gaude eta zaindu gaitzara. Le pedimos a San Miguel que nos proteja, que nos guarde de todo mal físico y material y también de todo mal espiritual.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta bereziki, Kristo gure Paskoa hila eta eskainia izan den aldi honetan. Ura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoitzen egiten zure ondoan. Ura da opari bindotxa gehiago hilko ez dena, baizik eta betirako bizi dena. Horregatik, asko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta hielo guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Canta. Eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada, santu, ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz, gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afabondoan kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin etzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramatzu gure hartzaia handikin eta gure
fededun bizik dauketen oiei, emaiozue gaurko egunetan, berak die bataiotuak eta berak dire zure lekuan lana egiten duna. Gu gara zure lekue hartzen dugunak. Eta eramazu mundu guztian zabalturi dagoen zure Eliza gaur hemen bildurik Jesukristo gure jauna piztu zeneko egun santua ospatzen diren Eliza. Holaxe emaiozu maitasuna eta emaiozu biziberria bat egituei, pazko bat egituei denai. Halaxe izateko denak batean jaunaren testigantzak. Era berean izan, jauna bizteko itxara berean joan diren gure zenekiak Basaburuko, zuen familietako izlako guztiak. Aritzazu dara, zeu lebarkoinaren argitan. Errokizak ezigu arren guztio betiko bizitza eritxin ezagun, Amaikoaren ama Maria doa, zuarekin garen zena, Jose Santuarekin, Apostolu, Santuekin, San Miguelekin, eta gizan guztietan, zure ditzide izan diren Santuekin. Aikin batean gore zaitzagun, Jesucristo, zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuria eta jangoiko guztidur hori, Espiritu Santuarekin batean, eta abentzak guztiak, izalditan izaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zerbetan, zerana, santu izan berri zure izena, edo berri zure reinua, egin berri zure naia, zeruak bezala lurrean ere, ebai guztura, egunondako gotia, bakatu gure zorrak, gure zorru nahi, bakatzen diregon ezkero, eta ez duten tapira eraman, baina atera gaitzazu gaitzen di. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Etiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Zorean ezu, erretza, zorean zen, gainara, orain eta berri. Jesu Kristo gure jauna, zuek esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi naizela gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea ekarri. Zuekin. Hangoikoaren bildotxa, Zuzentzene zuzuko pekatua, errukin zorna. Hangoikoaren bildotxa, zuzuko pekatua, errukin zorna. Hangoikoaren bildotxa, zuzuko pekatua, mehezuz bakea. Hona hemen hangoikoaren bildotxa, hona munduko
pekatuak kentzen duena zoriotsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ez dituzen bestea sartzeko. Ez Egin ezagun otoio. Begira bihotzu ezpauna zure herriari eta beti ereko biziaren sakramentuetan erabeditu duzunez, egizu iritsi dadila, aintzaz beteko den, haragiaren piztuera idezkorrera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaz aitzatela jainko Luzia Margaritak eta semeak, eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Mikel, Santa Trinitas Unus Deus, Sancta Maria, Sancte Michael, Sancta Virgo Virginum,
Agintaria handia, izan beti tronuzat, Aralar mendia. Azgartzaro ondik, Aingero santua, zerua iristeko, emaiguzu eskua, agur Mikel Aingeru, agintari handia, izan